Traineru honenen arteko borrokan, lehenengo luzeak atzokoaren antza handia izan du, baina lehen jardunaldian ez bezala orekak jarraipena izan du gero. Urdaibaik burua harrapatu du Ziabogaren ondoren, Orio atzean gelditzen hasi da, baina Donostiarrak eta Hondarribiak eutsi egin diote bermeotarren erritmoari. Bou Bizkaian Iker Zabalak ez du aldaketarik egin, atzoko 14koarekin aritu da gaur ere. Azken luze zoragarria jokatu dute hirurek. Pare-parean egin dute arraunean helmugar arte. Gorka Aranberri lehen kalean sartu da azken metroetan eta ondo atera zaio. 2 segundo eskaseko aldeaz genditu du Donostiarra. Gaurko puntuekin, Igor Makazagaren mutilek sailkapen orokorreko lehen postua berreskuratu dute. Urdaibaik iaz, estropada bat irabazi zuen, Koruña hain zuzen ere, baina banderarik ez zuen eskuratu denboraldi osoan. Aurten lehenengoa bereganatu du Iker Zabalaren taldeak eta ez dirudi azkena izango denik. Bide honetik guazela irutzait, hau pixkate sentatzen honen da nik uste geixo hasiko gara disfrutatzen, baina liga zira estresantek izate dira, eta behitu banderakin gatoz etxea eta oso kontentu.